Bozkatu egingo dugun zuzenean. Bozkatu egingo dugu, beraz, pasatu den edo ordenantza fiskalen proposamenaren aldeko bozkak. En estos momentos de crisis que estamos viviendo, ajustarle más los tiburones a los ciudadanos, yo creo que ya es imposible. Entonces, vamos a votar por ello a favor. Landa bideen erabilerarako suposatzen da kobratu beharko litzakela landa bideek erabiltzeagatik bai hornizko bideak eta besteak kanaiak eta bestea aipatu ginen merkatuan kobratzen den tasa 112.000 euroteko. Iruditzen zitzaigula, momentu honetan merkatua dagoela pixka bat bultzada handi baten premian eta aurreko hirugarren urtea da igoerarik ez dagoena tasetan. Aldaketa txiki batzuk sartzen dira ordenantza fiskal hauetan. Ixiarrek esandakoaren arabera, landa bidearen erabilera bai sartzen da kostu bat aprobetxamentu espeziala pribatua danean. Eta adibidez, landabideetan asfalto dozen dituzko pistak dituzten bideetan kilometro bakoitzeko eta egurrezko estereo edo hormigoi hondakin lur eta barren metro kubiko bakoitzeko 0,23 euro kobratuko zaizkie erabilera hori egiteagatik. Merkatuena, komentatu gendu merkatuaren kasuan, hori legealdiko planean ikusi izan bezala, aztertu beharko genukela merkatu erakargarriagoa egiteko zen neurri hartu beharko genituzte. Segurazki ez da bakarrik izango asko ze gauzak gehiago kontutan hartuko ditugula eta horrekin ados gaude.